guztioi, gure proiektua erakusleio baterako tramankulu bat da, mailu zerra eta eskola gehiago saltzeko. Orain, tramankuluak egin behar duen funtziorako gauza funtsezkoak aurkeztuko ditut. Gauza beste hau kremaiera da, eta beste hau engranajea da. Burni honi bultzata, engranajea aurrera joaten da kremaieran gainetik. Funtzio horrekin, gizonaren eskuko zerra eta txakurra mugitzen dira. Plastikozko tubo hau tope egiteko da, bestela gizona lurrera eroriko litzateke. Kartoi honi belar forma eman nahi izan diogu, txakurra honen gainetik joateko. Txakurrak isatzean daukan plastikozko forma honekin honek belarrean jo eta txakurra aurrera eta atzera mugitzen da. Txakurra atzerak egitean ez da ondo joaten. Eta hau izan da gure presentazioa. Orain gure proiektu honen funtzioa erakutsiko dizuegu. Txakurra mugitu, eskuko zerra. Eta engranajea biraka.